Gaur gurekin Jokin Leizeaga, Urnietarra, izan zara lehen euskalduna ez? Segamako mendi maratoitik, 4 ordutatik jeizten. 4 urteak zailak izan dira eta azken 7 ere bai. Karrera gutxi egin ditut, gehiago egon naiz ikusle eta kazetari lanetan korritzen baino. Eta beste batzutara pasagea, ezta? Ni zorionez mendiari eusten diot eta hemen zaudeten gehienok ere utziko diozue, horregatik etorriko zinaten, eta bueno, mendia bakelekua da niretzat, askatasuna lortzen dudan lekua. Inigok ere urtero idazten zidan. Jokin etorri azaroan korritzera da ez, daukat kostila, daukat launa, daukat orkatila, inoiz ez naiz izan azaroan korritzeko gai. Eta tarteka onditzen ginen, belaunar arte, aldakar arte, eta horietako batean, zoritxarrez, sorbaldak arte unditu nintzen golpetik, eta segituan erori egin nintzen, ezta? Ez nuen ulertu, ez nintzen jabe izan ze gertatu zen, baina kontuatu naiz desagertu nintzala, ezta? Eta zoritxarrez, 14-15 metroko zulo beltz batera erori nintzen. Era bat zuzen, banekin ez nula ezer jo, ez nuelako kriston aberiarik egin, hemen tibian zulo bat egin nuen, harriren bat edo jo nuelako, sorbalda buskatu nuen, pentsatzen dute lurran sartu nintzanean, nire pixua aguantatu ez, eta sorbalda puskatu eta lusatu nuen. Eta han topatu nintzen, ezta, bolako gela beltz batean, hemendik area baino gehiagoko luzera begiratu goien, eta goien, kafe hartzeko platillo bateko argitasuna ikusten nuen, ezta, dena beltza, ura erortzen zen, eta seitun kontuatu nintzen, hostias, bertan akatuko nintzala, ezta. Minutu gogorrak, ezta, eriotzarekin kontaktuan, ezta, gogoan dut, nola, sufrimentu handiena, umeak ez despeditzea. Eta, bueno, minutu gogorrak, ezta, banekin bentaja desente nuela, inorrek ez idala ikusi, zeba ez da Euskal Herrian bezala jendea mendian dagona, hor ikusten dugu, ezta, Jokin eta Maia egongo ziren, gehi beste Euskal Herritar batzuk, baina beste inorrez, Asturiasen inor ez da juten mendian karrerak ikustea, ez Asturiasen, ez Katalunian, eta ez inon Euskal Herrian makan. Eta beste aukerarik ez, eta hil nahi ez, eta erabaki nuen goruntz egitea, ezta. Baina, bueno, itxaropen puntu bat bai, eta ja jarri nintzen zuloari begira, berriz ere, bat pasa bada, besteak ere pasako dira, o eroriko dira, edo. Eta berriz ere, oin soinuak edo itzalak edo, ja ez dut gogoan, sumatu, kriston builak egin, eta berriz ere tipo bat gelditu zen, beste bat, 5. Eta ari seitun esan nion, ez abandonatzeko, esaten nien, no me abandones, no me abandones. Eta, bueno, zorionez, 3. orduan edo, helikoptero bat jetxi zen, bombero bat sartu zen, jarri zidan arnez bat, nola baita atera zidate. Eta hemen nago, ezta, momentu gogorrak, kalte ugari utzi dizkidanak. Baina, bueno, zorionekoan ere gina, ezta, bizirik ateatzea handik zaila da, eta, bueno, lortu nun. Beraz pozik nago, ezta, eta argazki hau, zulotik irten da gero, nire bizitzan edo eriotzatik gain gertu egon da, zulora jaistea sortu zitzaidan, ezta, ansiedadea. Eta argazki honi, hitz batzuk jarri edo esaldi batzuk, eta zuloari eskerrak emanez, jetxin itzan, handik hilabete batzutara, eta han utzi nun txertatuta.